อ
sartu gara hemen. Suposatzen da hau errezago izango dela. Suposatzen da. Ja, bueno. Bai. Vale. Venga, guazen berriro sufritzera.
Joder, qué toncada.
A ver, Nacional arakatzera. A ver. No les es. Ez dut batzen dut. Behintzat nisi hori ikusi ahal izateko.
Hori balio du, ez da.
Eta izango dira herriak. Gara honekin izaterako. Hau? Urrangoa. Oh. Vivere, sì. Vale. Bueno, vamos. Karta atxegoa ditut behar, badak izkit beharko ditu dela. Beste batzuk agian ez. Yeah, man. Azkena, bai.
es. Bai, karta gehiago behar ditugu.
Honekin utziko dugu zuzenekoa, eta hurrengoan gehiago agur.